Bigarren kafea. Arratsaldeko 4 eta minutu bat joko dute segituan, eta hemen ez gaude prest. Hau da hau, astearte asteko modua. Maiten, are you ready? I'm ready. Yuri, are you ready? Ready. Orain bai, arratsaldeon guztioi aspaldikok zuen falta somatu dut, ezpentsa. Laborategia ondo zaindu duzuela ikusten dut jartzen du gidoian, baina ez dakit. Eta nik erantzungo dizut. Ez dakit hain ondo zainduta egon den. Zergatik. Bueno, mikrofonoak izten ditugunean guztiak kontatuko. Hemen aurpegira baino hemen mikrofonara esan, Hemen ez dago kabu ezer izkutatzeko. Tira ba, non ibilizaren kontatuko diguzu? Ez dakit. Bueno, Maitena, nik emango izut pista bat. Olatu artean ibili da. Esa música brava, gatinha de ojos tristes pra ela ouvir y se alambrar. Zu bai olatu aparrean, Yuri. Beti, olatuaren aparrean egotea ez da gertakari bat, bizitza estilo bat baizik. Hau pasu. Olatu artean ibilioa zara, gaitz erdi? Gu korrikalari artean ibili gara. Pasaden ostiralean, gure estudioaren paretik pasa ziren milaka lagun korrikaren alde. Eta atzo, Hasiera Mondorekin hitz egin genuen. Hurrengo edizioa 2024ko martxoaren 14tik 24era egingo dutela esan zigun. Begira, badakizuek gaurko egunez amaitu zela 5. korrika. 1987ko apirilaren 12an zehazki Hendaian hasi eta Bilbon amaitu zen. Euskara, zeurea, lelopean, 2085 kilometro egin zituzten. Omendua Balendin enbeita bertsolari eta idazlea izan zen, eta Oskorriren erritmoaren pean alaitu zen korrikaren edizio hura. Ui, jarri abestioi. Eman. Bai, seguro. Baietz ba? Bai. 5. azuta daukat, ni? Gurekin etorri korrika uztarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri gorri korrika oinarri lagun bizigarri korrika gitzarri irizine hurri korrika ituri gurekin etorri korrika uztarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri gorri korrika oinarri lagun bizigarri korrika gitzarri Maitenak esan duen bezala, gure laborategitik pasatzen korrika eta lekukoa pasada Euskal Herriko txoko gehienetatik, pasada New Yorketik, Shanghai, Bremen, Kenia, leku guzti horiek bisitatu ditu. Beraz, proposamen bat daukat AEK-ko kideentzako. Hurrengo edizioan, espazio ontzi batean sartu behar dugu lekukoa. Lotura bat egiten saiatzen ari zara, ez da? Bai, bueno, sentitzen dut. Hartu zuk lekukoa, mesedez, Maitena. Gaur, apirilak 12 espazio hegaldi tripulatuen nazioarteko eguna da. 1971ko apirilaren 12an aurrera pauso bat gertatu zen Yuri Gagarin errusiarrak izakiak tripulatutako lehen bidaia espaziala egin zuen. Edo hori kontatu ziguten. Urte batzuk geroago, 2011an Nazio Batuen Batzar Nagusiak espazio hegaldi tripulatuen nazioarteko eguna izendatu zuen apirilaren 12. Egun horretan mundu osoan ospatzen da espazio aroaren hasiera. You're the paint, You're the baby, you'll be Lois you'll Lane. be Superman. And think of all the things, yeah, we could save the world together. Man Lex Luthor would get it. Stand in the rain, Look at the stars. you'll be Jane. You'll be Tarzan. And think of all the things. 1971ko apirilaren 12an goizeko 6:07 minutuetan UTZek bostok 3KA3 edo bostok bata
Espaziontzia jaurti zuen Baikonur kosmodromotik, Yuri Gagarin barruan zela. Horrela, espaziora bidaiatu zen lehen gizakien bilakatu zen. Gagarinek nazioarteko ospe handia lortu zuen eta domina eta titulu asko jaso zituen. Tartean, Sobietar Batasuneko heroia izendapena, nazioko ohoririk handiena. Eta espazioarekiko zaletasuna munduan zehar edatu zuen. Hurrengo urteetan bidaia espazial garrantzitsuak egin zituzten. Lurra orbitatu zuen lehen emakumea Valentina Tereshko bai izan zen 1963ko ekainaren 16. Eta Neil Armstrong izan zen ilargia zapaldu zuen lehen gizona edo hori kontatu digute 1969ko uztailaren 20an izan zen. Eta kontatu digute hau horrela izan da kantu jarri behar dela. Zein bestera. Me to the moon, let me play among the stars, and let me see. Falta motatzen hori, gran kafea. Like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. Espazioarekiko zaletasun horrek kultura zipriztindu zuen, eta horregatik gaiari buruzko hainbeste pelikula, liburu eta beste dauzkagu. Zineman Interstellar, Gravity, 2001, Space Odyssey, Apollo 12, The Right Stuff. Musikan, Elton Johnen Rocketman, David Bowieren Space Oddity, The Killers taldearen Spaceman, Muse taldearen Starlight, M-Clanen Llamando a la Tierra. Kianzazpiren ez hori ez. Eta gurean, Kerobia taldea bereziki aditua da. Askotan aipatzen dituzte espazioarekin lotutako kontzeptuak. Gure astronauta autoktonoak dira. Atmosferarek ez da lu bezala, espazio izartxutik bereizten zuerik. Baina espazioarekin lotura bitxia izan duen beste musikaria aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaiozen Herbie Hancock, estatuatuar jazz musikaria. Free jazza izan ezik, beboparen ondoren sortutako jazz estiloia guztiak joditu. Hard bopa, fusioa, jazz modala, jazz funka, jazz elektronikoa. Piano ikasketak egin zituen eta Miles Davisen taldean hasi zen jotzen 1963an. Gainea, Chick Corea, Marsalis, Carter, Pastorius, Nascimento, Benson eta beste zenbait musikario ospetsurekin jo izan du. Eta aipatu dugun bezala, gizakia ilargira 1969an iritsi zen. Gertakarri horren 50. urteurrena ospatzeko, Amerikako Estatu Batuetako Orkesta Sinfonikoak Apollo 11 izeneko kontzertua eskaini zuen Kennedy Centerren. Eta nor izan zen gonbidatu nagusia? Gure Hancock, noski. Gure Hancock? Gure Hancock. Izjokoa ikusi etorraino, lasi, ondo izan. Ni Hancock, ez dakit, gauza asko ikusi ditut. Hancock? Ikusi diote potentzian ondia, baina gero naiz resolbitzeko gai izan. Volumena gora. Eizugo Juri, nordalekoak indu dizun hori galdetu dut hemendik txatean. Zentra gaitezen Herbie Hancocken eta beste batzutan. Eta musikari bat aipatu dugunez, nik beste bat aipatu nahiko nuke. Gaurko egunez jaio zen Maili Zubeldia euskal kantari, idazle eta antzerkilaria. Lehen eleberria deserria haurtzaro izan zen, bere bizi pertsonalean ezagutu duen deserriaren gaia lantzen duena lan hori. Parrein! Lan hori 111 Akademia Sariko finalistetan sailkatu zen. Eta musikari gisa HD taldeko kantaria da. Talde horrekin 2 disko plazaratu ditu, 11 aztarna eta intimitartean. Bakarlari gisa ere Zimurrak baleki diskoa plazaratu zen 2019an. Bakearen izenean hemen gabiltza bidearen bila, ilargi beltza
Ba, lurrera gaitezen gonbidatu jongitorri eman barriegu eta. Houston, arazo bat daukagu. Lehiaketa berri bat martxan. Errepikatuko dut, lehiaketa berri bat martxan. Eta zein da arazoa? Abiatuko dugun lehiaketaren berri emango dizuegu bai, egonari. Bueno, vale, adiongo gara. Eta Gorka Hermosarekin hitz egingo dugu. Lehiaketa berezi bat kontatu behar digu. Haren izena daramana gainera. Bai, eta Marcos Tedin Argentinarra elkarrizketatuko dugu, baina aurretik beste batzuk ere baditugu, Oiana Iguaran, besteak beste, eta Amaiur Luluaga. Dena prest espazio ontzi honetan. Apirilak 12 ditu eta aste artea da ongietorri guztioi bigarren kafearen espazio ontzira. Eta hemen ezin zentrauta gabiltza, ze bigarren kafearen atarira iritsi da Juanina Zibartxoaga, bere alaba ametxekin eta ainda polita amets, tontatuta gaudela! Arratxaldeon, amets! Zuekin Maitena Salinas Beiztegi! Arratxaldeon, Euskal Herria! Goiuri Ezeiza Arandia. Arratxaldeon. Eta izketan ari zaizuena, dagoneko ez duzu gogoratu ere egingo, baina Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 378 ditu zenbaki benetan ederra, ze 37 litzateke eta 10 eta 18 urteekin, bizitza aldatzen dela kontatu dizu eta gero ez da bat ere aldatzen, baina tira, horrela xe bururatu zait. Arratxaleko 4:12 zuzenean bigarren kafea naiz irratian, gaur apirilak 12 ditu gaur, eta gu hementxe gara 3 zuekin gozatzeko moduan, baina laiztraz 4 izango gara, eta gero 5, eta gero gehiago. Eta bai, lehiaketa martxan izango dugu, eta tongoa ere egongo da Arkakusoren ustez. Zean Arkakusoren ustez, beti dago tongoa. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Eta saio hasteko noski guke entzulei eta jarraitzen gaituzten egitzen emon behar diegu. Maitena bihotz bat jarri dumen Arkakuxok, ze pelotera izan daiteken Arkakuxoa. Aurreko erakutsi zidan nola egin hauekin. Nola biak naparrak zareten eta gauza hauek, ez? Ze zuerdi naparra zara, ez da Maitena? Ni bai, ala nahi. Deno gara naparrak. Deno gara naparrak, hori horrela da. Aizu Goiuri, nirik likik indirizi niri, erratxaldeo, ni, ba, zien horrek lekuak endu Goiuriri. Goiurik lekuak enduko dionik badator. Ui, hemen laborategian zaplazata. Sua. Hombre, inizi ondo bizi den gizonura, ekarri didazu zerbait. Ez da gizatu uste zuen ni bigarren kafean enagoen bakoitzean oso ondo bizitzen ari naizela, baina ez da beti horrela lehiaketa ole! Dio Gorkak eta erantzun diote tongo Goiuri pintatu zea, aupa Maitena. Eta mentxe Maitena, Goiuri, desaparecido. Bai, hemen gaude irurak, Arkakuxo, lasai. Bueno, kontatu digute, nire maite duta da bihar asteazkena, eta gero aste eta piko oporrak. Ze plan egin dezaket? Aha, hortaz ere itzi ingo dugu akaso, venga. Arkakuxok barre egiten du, eta mentxe diote, txistu da guzti. Ini, akurrare gustatu zait, E tutti per cento è questo anello para te currare, e dimenticato la tessera nella mia casa, ma... Buonasera. Ze muturre, aurpeie. Tematza radio Arkakuxok, bai, kantutzarra laztana hau. Eta Maitenak bere maite duta kontatu behar dibordu.
Sinistu amodioa, sexuaren indarra, estali dizkit begia. Ba, guazen abestea, serion, venga, abestu ezagun, venga, denokatea. Sentitzeko garaia, aitortzen dut, aseran jola. Ba, hau da nere maite duta. Deno kantatzen jartzea? Deno kantatzen, bai, musikak duen boterea. Tasunaren... Honik ez dakigu letra, txoin. Barkaidazu, baina orain gontan ni naiz, babes eskeratorena, gidoitasunaren aingura. Oai, datu naiz, zurekin pentsatzean, odola irakiten dit, ezintasuna. Sigue desafinatzen. Bakarrik, zugabe, bueno, zora garria da. Bagaltzen, ari naiz, inorez bezala maite zaitu dalako, benetan burua galtzen, hasi naiz. Lauak eta laurden, bigarren kafea naiz irratian, itzui gara, momentu batean interferentziak izan ditugu, barka diezagula entzuleak, baina ondo entzuten gaituzue, orain lauak eta 17 zuzenean naiz irratian, Maitena Salinas Beiztegi ondo zaude? Bai, nere maite duta hau zen. Bale. Hau zen, musikak duen boterea. Gero esaten dugu, ez? Denbora makina bat. Denbora makina, musika da denbora makina. Bapatean, nik 16 urte nituenera joan naiz. Eta eraman egintza ditut Inigo. Orduan ez genuen elkar ezagutzen, begira. Ez. Eta ziuraski Ozinerriko plazatan... Jaio ere igualen nintzen nint. Zer muturra daukezun? Zuk zenbat urte zen itun? 16. Karo ez, orduan ez, baina orduan beranduxo... herriko plazan dantzaileko baimenare ez dakit banun. Etxian esan net. Banik egiten nuen, eta kanta honekin gainera, eta zenbat momentu berezi izan dituen. Ez, askotan, batzutan zerbait gehiora eramaten gintuzten dantzak izaten ziren, de beste batzuetan ez, baina beti ziren bereziak. Eta hitzen dudan bakoitzeko kanta hau da, bida, Oio Ipurdie topera. Ondo da, Goiuri galdetute hemendik arkakuxo galdetutu Goiuri zer behar zu? Nik laguntza behar dut. Ez laguntza mota behar dezu. Ez dakit, erotu zarete, momentu batean, Yuri Gagarinekin ikusi zaituzet espazioan hueltaka, ni hemen bakarrik, geratu nahi. Millennial moment bat izan da. Osondo. Millennial moment. Zetek ez duzute ulertzen hau. Zetak. Goiuri zinez hori maite duta. Maite dut ez bat daukat. Maite dut ez badaukazu. Bai. Oso eza gainera. Bai? Uste, ez dakit. Ui? Ez da izatik susmoa daukat badaki dela zinen zure maite dut eza. Ba, ez Baina dut kasu ez da. Hori ez bada nik erabiliko dut. Badut, maite dut ez asko dauzkanik. Ea ba, a ber. Nere maite dut eza da, gero hildo beretik doa dena, baina ez. Kapitalismoa dago dena atzean. Patriarkatua. Bai. Nere maite dut eza da, interneteko eduki sortzaile batek, kontatu du nola bere lagun batek kriston trukotzarra daukan emakumeekin ligatzeko. Eta, jakin nahi dezue? Zein da nola bere trikimailu hau? Nagia ematen dit honek, baina... Uste, entzun dut lehen omen ginela entzuten ari zinen zerbait hortik. Joaten da diskoteketara, horre arte ondo. Ez du edaten, alkoholik, ondo, aukera hori errespetatzen dugu noski, baino helburu batekin egiten du hori. Berak ez du alkoholik edaten, eta horrela egoten da, festan zai, begiratzen nola emakumeak mozkortzen diren, mozkortu edo beste drogaren bat hartzen duten, eta beraz, emakume horiek daudenean guztiz mozkorrak edo guztiz pasata, nola bera ez dagoen mozkorra, joaten da emakume horien gana, ligatzera, eta muxo ematen amaitzen du, ze noski, neska horiek ez daude erabakitzeko moduan, eta bera aldiz,
hor segurako botere arrakala dago. Bueno, hori kontatu du, eta sareetan noski, hautsak arrotu ditu, eta emakume askok erantzun dute, eta bideo zati hori hartu dute, esateko, aizu, hau, gainera, depredatzaile bat izatea da, eta hau ez da legala, eta hau gaizki dago. Gizon askok, eta ikusi ditut txio asko eta asko esanez, zergatik esaten duzu hori, hau da diskoteken funtzionamendu normala. Eta orduan nik esan nahi dudana da, irratsaio honetan, bigarren kafean, txio horiek, ezagin nola esan, baina prezisuki horregatik ari garela honetaz kexatzen. Ez dela, zuek norbaitek usteko du, esanez, hau diskoteka guztietan pasatzen dela, hori dela aldeko argudio bat. Eta guztiz kontrakoa, ez da argudio hon bat? Arrakpakaria izatea eta horretaz arrotzea eta beste guztik fratrian deitzen zaion bezala gizonak beste gizon batzuek horrelako gauzetan babesa ematen dietenean, patriarkatua sendotzeko eta mantentzeko hori delitua. Baina gaina usten dut nik, beraiek uste dutela, aldeko argudio ona dela esatea, hau diskoteka guztietan gertatzen da. Ez da zuk uste duzuna, hau ez da aldeko argudioa, ez da inondik inoare. Beraz, nire maite duteza da eduki sortzaile hau, eduki sortzaile honen lagunak, eta eduki sortzaile hau eta haren lagunak defendatzen dituzten senyoro guzti horiek. Arkakusok esan du, bi hitz esan ditu. Xokas, nazkagarria. Horixe, bai. Talarria. Karlista batek liberalari Nire ez dakitan maite dut ez da osnarketa bada. Atzo bidean nentorren, naiz erratien zuten, aria, bigarren kafea, hirugarren aria, kulturaria, luze eta lasai, eta uste dut bai etxe hontan eta euskal kazetaritzaren giro gehienetan, Karmele Jaioren testu hori, mezu hori, oso izan dela protagonista, eta atzo zegokiola, atzo eta eran egun, mezu hori protagonista izatea. Harritu nau, zein errexe egiten dugun euskaldunok, eta euskaltzaleok, eta korrikazaleok kritikarako pausua, eta horrekin ez dut kritikatu nahi. Harritu egin nau, ze testu atera orduko, nik banituen WhatsApp pare batean, zalantzanea ergatibo ondo erabili zuen Karmele Jaiok testuan. Hori zen lehenengo zalantza. Ergatibo ondo erabilita zegoen. Barkatuko dit, beste aekako ordezkariren batek akaso ez du baino ondo erabili bere agerpen publikoetan, baina ez da zer gertatzen. Ondoren, zalantza zen dikotomia hori hautsi behartzen edo ez, alegia. Euskaldun berri eta Euskaldun zahar, eta hori defendatzen duenik ez dikotomia hori. Eta ondoren ikusi dut, zalantzan jarri duenik euskara ote dugun edo euskara ote garen, nire mezua poetikoki oso polita iruditu zitzaidan. Akaso euskara izan badugu, ze galdu ere galdu dute batzuk eta berreskuratu beste batzuk, baina mezuaren atzean, uste dut, lizentzia poetiko bat eta emozional bat ere badagoela. Ikusi dut, sutu denik, youtuberrak eta influencerrak alde batera utzi, edo, pixkate, gutxi esten dituelago testuak eta bestelakoak, ez da, pentsatzen dut, askotan esatzen dugu, Espainia kaini hori edo kainista hori, ez, kainita hori. Euskaldunak ere bagara, kainista xamarrak batutan, kostatzen zaigu. Eta gogoratu zidan Bibalen kantu hau esarkadak eta labankadak eta ez dakit karlistak liberalirena teiatupea kiskaltzen dion eta bestelakoak. Izue, piskatarla jaitezkere, bai. Baina atzo aipatu zenuten inkoherentziaren inguruko zerbait, eta nik ere inkoherent izan behar dora ingontan, ze kritikatu behar dute edo behintzate nazka pixkat eman dit, gaur gestazio subrogatua deritzon tripen alokairu hori edo eufemismo polita. Zuritzeko Diario Baskok publikatu duen entrevista bat, ze gaizkiari den pasatzen bikote bat, erabaki duelako bere diruz, hainbeste diru ez duen norbaiten gorpua erostea, ume bat eukitzeko, eta Ukraniatik hain zuzen ere, ze bai, handik gertatzen ziren, ezken egien hau gerra gertatu arte, eta ze paradoxak gerrak eztan da egin, eta bapatean denak hasi gara kezkatzen Ukraniagatik, asko kezkatu Ukranian, ustez euren umea duten horiengatik. Eta
ez dakizen bat diru kobratzen den horrelako artikulu bat atera eta horrelako kapitalismoaren gurpil hori elikatzeagatik, baina iruditzen kazetzaile ikuspegitik ez daukeala pase bat, gizatasunaren ikuspegitik nik ez dut epaituko hori egiten duen guraso pare bat, bai epaitzen dut, gaizki iruditzen zait, baina egin balin baduzu, behintzat ez zazu arrotasunez esan hori egin dezula. Eta are gutxiago jarri zure teilatupean kezka nagusia, amets gaiztoa. Amets gaiztoa bizi duena izango da, akaso bere gorputza arriskuan jarri behar duena zuri ume bat egiteko dirua behar duelako. Edo gerrak eztanda egin eta zuri ume hori ematen jarraitzeko beste herrialde batera ies egin duen horrek eta auskalo ze burun aste eukiko duen bere herrialde utzi barruan bere azten ume bat dakarren eta boltsikoa zuk beteko diozun horrek. Baina horri olako zuriketa lana egitea edabide batek ez zait bat ere serioa iruditzen eta hortara preste egotea bikote euskaldun bat arro ere ez zait bidezkoa iruditzen. Beraz, hemen txen ere besarkadak eta nere labankadak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in. Arratsaleko 4:27 bigarren kafea abiatzeko moduan bagara eta abiatu ere egingo dugu datozen astetan protagonista izango dugun lehiaketa. Watching the tide. Badator bueltan postal lehiaketa eta postala bial dezakezue edozein txokotatik, bial dezakezue Argentinatik adibidez, oraintxe iritsi zaigu gure arratsaleko gonbidatu berezietako bat, baina gure horrengo gonbidatu ere iritsi da, beste bat bideodiaren bestaldean daukagu eta laborategia bapatean astoratu zaigu. Segituan, kimiko eta kimika. Taula periodikoari segituan egingo diogu errepaso, sodioa, potasioa eta bestelakoak, niko bakarri dakizkit, letratako bihurtu nintzen momenturen batean. Baina zera, batzuk eskatu duzue hili kafe makina bat nahi zenutela, guk hili kafe makina bat oparitu ere egin nahi dugu, eta horterako, joan den urtean bezala, oso polita iruditzen zaigun ekimen bat jarriko dugu berriro martxan. Bigarren kafearen postal lehiaketa, Goiuri. Hortarako eta tongo hitza zuen ahoetatik kentzeko, zen nahikoa da. Duela urtebete egin genuen postal lehiaketa eta tongo egin genuela iruditu zitzaizuen, batzoi behintzat, eta ordutik tongo eta tongo ari zarete. Beraz, oraingo hontan, ez dakit nola egingo dugun, baina egon ziur ez dela tongorik egongo. Aurrekoan ere, etzen egon, beraz, oraingoan, are gutxiago. Eta parte hartzeko zigin behar dezue, postala bidali, oso erresa da, bigarren kafea Tolosan daukagu laborategia, Rondilla kalea 15 zenbakien. Batzuk badakizue, tongo postal lehiaketa, jajaja, arkakuxo, lasai, egunen baten irabaziko dezu lehiaketaren bat. Gauza bera pentsatu dut, arkakuxoan esan pentsatu dut, tongo postal lehiaketa egitea? Zergatik ez? Nola? Tongo postal lehiaketa. Tongo postal lehiaketa. Hainbeste tongo. Arkakuso, ni zurekin bat nator. Bida, gorkak dio, Hernanirako, klaro, nola etxe berri batera joan den, kafe makina falta zaiola. Gorka badakizu, bidali postala. Rondilla kalea 15, Tolosa, 20.000 postako dea, eta kontatu postalean nahi duzuena. Hor, nahi duzuen doinu eta neurrian. Bidali postala eta gero ikusiko dugu. Nik orain txekarri ditut Lisboatik batzuk. Baina honek ez du balio, Ez, baina... ez dago ez idatzita bestaldean. Ez dago ez idatzita bestaldean. Ze, postalak bidaldu eta biali eta jasotziaz gain gustatzen zait postalak izatea. Eta kaso bendi bialiko dut bat, Lisboako zigiluarekin ozeanoz bestaldera. Horrek ere balio du, ez da? Berez postala lekuti bertati biali behar da. Purista jarriko gara. Ez, guazen purista jartzea. Nola ez ez? Gu jendearen aurrean bat egin behar dugu.
Baina, adibidez, Huix! Bai, saio honen... Gurasok izango saio balina honen bezala. DNA izango balitz bezala, denak ados egotean. Bai, Eta denak arraun, zia eta boga batera egitea. baina adibidez, pasaden edizioan, batzuk postala aurrez aurre ekarri zuten. Hori purista jarrita, horrek ez du balio, baina guretzat, bai, horrek noski balio duela. Eta noski lehiaketa hortan, balorazioak egin genituen. Hau ez da hausaz boltxatik ateratako, zorrotik Ez da ateratako zozketa bat. zozketatxo bat. Ez, guk egin genituen originaltasuna, tipografia, mezua, postalaren beraren estetika. Maitasun kantitatea. Bai. Ez goratzen. Irizpide asko ziren. Irizpideak errekuperatuko ditugu eta hoiesek aplikatuta baloratuko dugu eta batuketak emango du postalaren garaia. Adibidez, Buenos Airestik bialdezakete postal bat, ze uste dut gure laborategian dagoen pertsona bat, Buenos Airesea bueltan edo, Argentinara bueltan, akaso ez Buenos Airesea, Argentinara bueltan joango dela Laster, eta handik postala bialdezake. Bai. Akaso bi biali barko ditu, bat Bilboruntz eta bestea bigarren kafearen laborategira. Gero kontatuko diogu honen inguruan. Bueno. Ba, zuek, garbi daukazue, ezta? Azalpen gehiago behar ditu honek? Ez, baina bada ezpada sareetan jarriko dugu Hobe. informazio hobe. guztia. Eta egunero, kakalatzen emango dugu, postal lehiaketarekin. Gainera orain kanpora bazoazte, jaiegun hauetan, parada baduzue, handiken bidali eta lehiaketan parte hartzeko. Baina gogoratu politia behar du, mezuak badu bere garrantzia, ez da bidali eta ea ze gertatzen den. Beste usain bat hartuko dugu. Bai, noski eta postalari. pasaden urtean parte hartu zenutenok berriro ere bidali dezakezu zuen postala, Hori bai, Jon Lizuk bidalezakezu, baina uste du zuretzako kafe makinarik ez dela izango. ez. Bestela, ez du pentsatu nahi, berriro Jon Lizek irabaziko balu, arkakusok zenolako showan monta ezak. Arkakusok dio, Iñigi, ez dakit postalen bat izanen den, baina uste dut zure mugikorrean zerbait jaso duzula. Ui, ama, arkakusok urduri jarri nahi, Oi, momentu oi, batean. oi. Ui. Zerbait etorri zai burura, baina Ui, ez dut. igual ezin da irakurri. Bidali du ilikafetera zetako, gauzat esango dizut, ez kara hemen intensito jarriko, baina daukazun kafetera horren kafea, kafe dela esatea ere, bada marka. Arratxaleko 9:30 minutu, muixu bat hemendik arkakuxo, barainain bidean doana. Bagoaz, saioa, serio xamar astea horrelako batean, naiz irratian zarete bigarren kafean. Enaiz pikatu arkakuxo lasai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Esaten da amaitza, ume batek errezen esan dezakeen letrarekin osatua dagoela. Hortik, ama, mama, mam, mer, mai, umame, mat, mu, mor. Hortik hasten da munduratzeak dakarren lehen sozializazioa. Baina hazia eta izatea lehenagotik dator eta bere amarenarekin lotzen da zilboreste amaigabe batean. Batzuetan fisikoa eta emozionala dena, eta besteetan denborarekin gorpuzten doana. Musika ez ezagun baten erritmopean amatasuna dantzatzen hasten da. Norberak barruan zituen oihuak ere erditzen doazelarik. Bizi garen patriarkatuan, emakumearen amatasunak baditu bidegurutze ugari. Eta horren aurretik galdera asko erantzun beharrean aurkitzen gara oso gazteetatik. Naia eta gogotik hasita. Lortutako norberaren askatasunaren zaintzara arte, paradoxa eman dezaketen galderen erantzunaren bila. Espedizio bukaezin batean murgiltzen gara. Botaliteke faltan sekula izan ez duzun zerbait? Ze pixu du utxune batek? I ain't never gonna love you any better, babe. And there's
Amatasunaren desmitifikazio honetan, amatasun mota guztiekiko empatia eta aitortza ariketa bat egina izan dute Oiana Iguaranek eta Amaiur Luluagak, euren Amaraun ikuskizunean. Gizartean figura horrek betetzen duen paperaren inguruko hausnarketa da. Erantzunik gabeko bidaia, norberak ustez dituenak eta falta zaizkionak. Bidean, gorputzak, ahotsak, dantza eta bertsoak gurutzatuko zaizkigu. Beldurrak eta desioak egiten duten moduan. Baina oraingoan Amarauna sortuz, eroritzen bagara, atxeden hartzeko toki bat izan dezagun. Amaiur Luluaga Redondo anoetarra, dantzari profesionala eta euskal dantza garaikideko eta baleteko irakaslea da. Aurra zela hasten da dantzan eta 19 urterekin ahatik dantza konpainian sartzen da. Konpainian daramatzan 10 urteetan, errimak oinetan, ilargiaren malkoa, hormek diote, itxaslapurrak, lau eme, errimak bi oinetan eta dantza lanetan aritu da dantzari eta sorkuntza prozesuko kide bezala. Honez, alur dantza taldean, sua, oinazez, sorka, 1512 eta 2 punturen artean, sorkuntzetan dantza garaikideko goi-mailako ikasketak burutu ostean, bere formakuntzarekin jarraitzen du dantza ikastaroak egiten Belgikan, Bartzelonan eta Euskal Herrian bereziki. Erresidentzia artistikoak egiten produkzio berrietarako Euskal Herrian, Indian eta Suitzan, amatasunaren bidegurutzean aurkitzen da egun. Oiana Iguaran Barandiaran amasarra da, bertsolaria eta umetatik dantzan aritua. 10 urterekin bertso eskolan hasi eta bertsolaritzari emana jarraitzen du, arituz bertsozale taldean zein Euskal Herriko bertsozale elkartean parte hartuz. Bertsolari dabil plazaz plaza 2015etik. Urte askoz, Gipuzkoako txapelketan parte hartu du eta baita bertsolari txapelketa nagusian ere 2017an. Oinkari dantza taldean aritu da dantzari gisa. Ari du, urratsa, tradition, 2.1, itxasoaren emazteak, sagartu, zein aurren emanaldietarako gidoilari lanetan ere. Aker, itxasgora eta ametsen mundua. Idazle gisa, Iparragirre poesia lehiaketa irabazi zuen eta gazte literaturan hormak eleberria argitaratu du. Lehen urtean, Plazida, Oiartzunaren plaza, ipuin ilustratua argitaratu zuen. Komunikazio ikasketak egin zituen eta gizarte komunikazioan doktore gaida Euskal Herriko Unibertsitatean. Dantza zein bertso eskolako irakasle aritu da eta kazetari zein gidoilari lanak egiten ditu. Ama izan berri da. Ama izan ala ez izan ere izatekotan, nola eutxi izanari. Izan ala ez izan, ni, ama izanik. Izan ala ez izan edo izan nola, Amaiur. Kaixo, arratsaldeon. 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 Eta ongi etorri bigarren kafera, Eskerrik asko. Lehenengo zari zara kafe hartzen gurekin? Bai. Ba, ziur nago gehiagotan etorriko zarela, baino has gaitezen lehenbizikoarekin. Izan nola izan? Edo ez izan. Edo ez izan, edo nola ez izan. Hor galdera asko, erantzunik gabe, edo bakoitzak biden topatzitun erantzunakin. Egia da, pentsatzen dute ikuskizun hau ernaltzeko orduan, bai ordunaldia, zerditzea eta edoskitzea egiten ari zaretela, ez da? Esan ikuskizun bera ere, erditze bat izan delako, bai Oianarentzat eta bai zuretzat Amaiur. Zugandik hasita, konta iguzu, nola izan den prozesua? Bueno, lanku kultur zerbitzuetatik jaso genuen deia, eta, proposamena izan zen, Oiana eta biok elkartzea, Marta Agirrezabalan bidez, beak ezagutze gehintun, Oiana gehiago, ni baino, egia da. Eta, iazko abuztun ustet elkartu ginen aurreneko aldiz Oiana eta biok, eta, hasi ginen, ze ingo du. Eta nik esan nion, ni guaintxe, ingurun nire lagun asko ama izaten nahi die, eta nik badakator sekulako kezka, nire etorkizunakin, ezagitelako alkoeten jarraitu, beldur asko, eta, hortxe neola, zalantza horrekin, eta Oianak, beha ama izan berri, erabat murgilduta,
Eta, bueno, burruka hortan edo eguneroko kezka horiekin ez, ba, bueno, egunero entzuten dian gauza komentario askokin, eta, bueno, esatezian, ba, behantzat netzako bezala izango zala ba, gai bat terapiaiteko, eta baita ere, ba, bueno, pixkat lokatzetan sartzeko, ez? Eta ondo lokaztu zarete. Bai, Barruaino. Barruaino. Horrela egin behar direlako gauzak azkenean. Ez da Oiana, nola izan da zuretzat prozesua? Ui, segundu bat, bai, ez. Segundutxo bat, Oiana? Orain bai. Bai, bota. Izan da erronka bat, baina izan da oso bide polita. Nik Amaiur ezagutzen nuen dantzari bezala, eta bere lanak ikusien nintzen. Baina, elkartu garen honetan zer pizten zen deskubritzen joatea, eta elkarlan horretan, zenbateraino eman diogun elkarri, nimintzat Amaiurrekin asko ikasi dut, eta uste dut, bion artean sortu dela zerbait, harreman polit batez gain, eta lokatzorri atera diogula zuku puska bat. Esan dugu iraietik ona, pasada denbora, hasikin zineten honi bueltak ematen zeren inguruan egin eta bar, baina batez ere azkeneko bilabeteak izan dira, benetan lokatzetan sartu zareten hoiek ez da. Autobiografikotik ere, badu eta politikotik ere. Onde guzu, Oiana? Kontua da, gure autobiografia politika gurutzatua dagoela, eta eragin handia izaten duela, eta hain zuzen, amatasunak biltzen dituela zenbait gai, intimotzat saltzen zezkigunak, edo etxekotzat jotzen direnak, baina guztiz, arrazoi sozialek gurutzatuak daudenak, ez da? Eta, sentitzen genuen batez ere, alor horietako batzuk nahiko tabu gisa bizi direla gizarte honetan, eta horiek holtzaratzea batetik erabaki politiko gisa, bestetik aldarri gisa ere, askotan aipatu dugu, emanaldi honetan gure buruari amatasunaz galdetzen diogula, baina amatasunaz galdezka hasten garen unean alaba bilakatzen garela, ezta? Eta gure amak berrirakurtzen ditugula, gure amak eta ama guztiak. Eta zentzu horretan oso garrantzitsua izan da, eta guztiz ekintza kolektibo eta sozial bezala bizi dugu, eta, erabat zipristindua politikoki zentzu zabalenean. Baiz esaten da ez, pertsonala dena ere politikoa dela. Eta guri pribatutasunera, ez dakit, baztertu gaituzkete, denbora luzean, eta zuek aldiz publikotasun hau erabiliz, esaten duzu, begira, goazen honen inguruan, solastea, dantzatzea, bertsoetan aritzea, nola gorpuztu duzu guzti hori, zu dantzaria izanik, Amaiur, guzti hau nola eman da, nola ematen da, holtza gainean, ze zerbait nahiko konplexua dela, esan genezake. Bai, hasiera izan da, nik uste Oianak jarritako bertsoai gorputza jartzea, hortekan abiatu, eta gero bai, pixkat harakatu, beti aipatzet Alaznea Palantza, emeki zentroko Alaznea Palantzak. Hemen izan genuen, bai. Bai, aportatu digula asko, ez? Erditze osteko errehabilitazio baten gorputza, edo erditzen edan gorputzat nola di joan eraldatzen. Zentzu hortan, ikerketa bezala planteatu baiteke, eta gero, nik uste asko Oianak transmititu dian guztian gandik, Oianak esan du elkarren gandik aski kasi dola, nik batez ere beak asko erakutsit prozesu guzti hontan, eta beak esan dakoakin, ez dakit nik interpretatu etena, edo gorputza eraman dut beste gabe. Azkenean gure hitzak bezala gure gorputzak ere askotan ez ditugu bere ganatzen, ez dira gureak, ez da? Orain arte gizarteak uste du beste onak izan gaitezkela, beraz, egite hori ere pentsatzen dut emakume sortzaile gisa aldundu egiten duela asko, ez da, Oiana? Bai, guztiz, horri holtza eskaintzea eta gorpuzkera horri, ze interesante egiten zen niri horre Amaiurrek ere, bere dantzari bilbide oparoan aurkitzen duen desberdintasuna, ez da? Beti bere gorputzaren potentzia eta indarra biztaratu duenean holtzan, hain zuzen orain, intimitatea eta zaurgarritasuna, edo zauritutako gorputz bat irudikatzeak zer dakarkion, ez? Eta gero nola den hori kontraesanean, publikotik ikusten dugunarekin, edo nik holtzan berekide bezala,
zenbaterainoko potentzia ageri duenez, ia mugitzen ez den eta erditzen ari den gorputz horrek nolako indarra daukan, ez? Bere gelditasunean gorputz horrek. Hortaz uste dut, bueno, berdefinitu ditzakegula, intimoa eta publikoak, pribatu eta politikoa, eta zentzu honetan indarra zer den eta zer ez den ere, ez? Hori ere, desera ikitzen da, Amaiur dantzan ikusiz. Bai, gu ere neurri izan gaitezkela alegia, ez da? Eta ez besteen gandik edo maskulinitate batetik gure izana edo naia ikusi. Terapeutikoa ere izan da, Amaiur. Zuretzat guzti hau egitea, pentsatzen da besteentzako ere, ikusle gisa ere izango dela, ze harreman duzue terapia hau, egiten terapia, oholtza gaineko terapia hau egiten duzuenean, zer gertatzen da? Zer gertatzen dan, egia asko nik ustet azaltzen diala emanaldi guztin zehar. Egia asko edo, hausnarketa, ez dakit, terapia izan da, bai oiana baitan etzat ere, berplanteatzeko gauzak berri ikusteko, ez? Ez dakit askotan pentsatzeko, nik oain dela gutxi arte uste nun, igual ezingo nula jarraitu dantzatzen, ama izan da gero. Eta oain, ikustet, sare egoki batekin, 10 egoki batekin, ez? Aldala, ze oian adibidez, zentzortan eredu badan, etzat, abertxolari izanik, nola, izan da, bere barne urruka bate baina bere izan nahi eutxiz hor dago, ez, hor jarraitzeu. Eta, akaso horrek dakartza, iritzi asko, eta, borrokatu beharreko, ez liakenak borrokatu beharreko autuak, baino, politikoki azkenen. Bai, egin behar direnak, eta feminismotik gainera. Batez ere. Tabu asko etxeko zokoetan gelditzen dira, oiana. Zuek guzti hau, lantzen hasi zinetenean, ze tabuekin topatu zineten, batzuk agian, espero zenituztenak, eta akaso beste batzuk ez. Holakorik eman da? Bai, batetik, esango nuke guk ikuskizun honetan ikusi dugula azkenean elkarrezketa abiatzeko puntu bat izan daitekeela eta gaia ateratzea dela gure lana. Hasieratik hartu ginen nahi genituen eredu guztiei kabidarik ezingo geniela eman, beraz saiatu gara harimuturrak agertzen eta jendeak tira egin diezaiela. Eta tabuen zentzuan, hori baina gehiago esango nuke, amatasuna era zehatz batean irudikatzen den moduan, gorputza ere, eta batez ere erditzea, eta hori guztia, erditze ostea zuzenean ez da irudikatzen, ez da existitzen, baina erditzea bere ere nola irudikatzen denez, eta zentzu horretan oso garrantzitsutzat jo genuen bestelako irudikapen bat aldunduta dagoen gorputz batena, ez, ematea, eta hori uste dut oso momentu indartsua dela. Bestetik, ondo esan duzun bezala, feminismotik eta teoria oso ondo dakigu, eta oso pres gaude, Amaiurrek esan duen korronte aurkako borroko hori egiteko, baina gero epaia agertzen da. Eta emakumeak oro har gizarte honek epaitzen bagaitu, amazaren unean, nik behintzat, nire burua gogor eta sendo sumatu arren, min hartu dut. Eta horma hori, kaso espero ez nuen lekuetan altxa zait, eta, estrupuz egin dut, eta erori naiz, hormaren beste aldera. Eta hori ere ikasketa izan da, eta hori ere biztaratzeko apustu egin dugu. Niretzat momentu askotan ikuskizunean zehar badira momentu oso goxoak, badira elkar zaintzeko momentuak, baina nik ere momentu batzuetan gorpuzten dute epai hori, gorpuzten dute gizartearen begirada, eta niri hori antzestekoia violento egiten zait. Eta aldiz, inori ez zaio ez ezaguna egiten. Hau da, denok dakigu gertatzen dela, eta ikuskizun bakarra eskaini dugu, baina dagoeneko jasotzen ari garen erantzuna da, ez? Jendeari zenbaterainoko gertutasuna erakutsi dion, eta zenbat elkarrezketa abiatu dituen, eta jendeak ze kontatzeko eta konpartitzeko gogoa daukan, eta niretzat hori ederra da. Behar bat dagoelako. Behar hori askok sentitzen dugu. Nik neuk sentitzen dut, zalantza hauek ditut, esan diot lehenago telefonoz Amaiurri, eta behar zaituztet ikusi hotza gainean.
Behar dut amaraun hori, behar dut babes hori, behar dut toki bat nun plazaratu daitezken ni era pasibo batean, pasibo kakotxatartean, baino ikusi ez, zure gorputzean, zure barrenen zurrunbilo hori, agian kanpoan ikusten duzunean ere, ematen dizkizulako bestelako kodeak, ez da, Amaiur? Bai, netzat lehen telefonoz aipatu dituzuten bezala ikustea, eszenan, edo entzutea zuzenen mezu batzuk abertxo bidez ez kasuntan. Paren jartzea, ez, azkenean literaturan eta bai dago amatasuna, ahi da ez, geroz eta lan gehiago daude. Baina eszenan, arpegian paren jartzezkizuetenen egoera asko nik uste, garbiago ikustituzula ez, edo mezu bat helarazte izuenen nola modu baten hain garbia, emate izula nolako beste perspektiba bat, edo... Behar dugun fereka eta zaplaztekoa dela alegia ez? Barne burruka horretan egon beharrean, kanporatuz, agian bakardade hori ja ez dalako hain bakardade, ez? Eta sentitzea etzeala bakarra, sentimentu horiek edukitzea dauzkana, ez? Askotan, ama dana, ez dana, nahi duna, ez duna izan nahi, nioten naiz bakarra dauzkana pentsamentu hobekio, sentimentu hobekio. Eta gero konturatzeza, askotan, jende pilo bat gertatzen ezkion egoerak diela, edo sentitzeko modu diela, eta, hori da ateratzen, ez? Emanaldi bakarren, baina ja ikuste du nola aidan ateratzen, eta, pasare hori, ez? Zaintza hori, ez? Baita ere, nola aidan ateratzen jende artea. Lenguaia oso bereziak erabiltzen dituzue, zuek diozue ez dela nasketa bat, bakoitzak bere tokia baitu, hau da musika, gorputza, hotsa, hitza, espazioa, eszena. Zuek diozue begirada dela agian ez, desberdin egiten duena. Oiana, nola azalduko zenuke hau? Begirada bat, lehenik eta behin gure buruei, gure esperientziei, gure mamuei, aurrez aurre begiratzeko eta zintzo izateko gure buruarekin, bain zuzen konpartitua direlako iatako asko eta baliagarri izan daitekelako hori ez hitz egitea eta horiei begiratzea. Bestetik, itzalean geratzen diren gai horiei fokua emateagatik begirada, eta gero, aipatu duzu ez, ahotsa gorputza ez da ni bertsolari rolean eta Amaiur dantzari rolean, lehen segundutik gurutzatzen dira eta gainditzen dira rol horiek, eta, bihontzako konfort gunetik oso urrun joatea eskatzen digun kontua da, ez dakit ez, saiatzea espazio bat sortzen ahotsarekin, hots bidez, soinu bidez, zu esaterako aktore zara eta kasu formakuntza zabalagoa duzu horretan ez, baina guretzat lan handia eskatu dut aldi berean, hain garbi sentitzen genuen ala behartzuela, kontatzeko hainbat gauza sortu zaizkigu bidean, non eskura geneuzkan adierazpide guztiak, ez, erabiltzeko beharra sentitu dugun, gure gabezi, gure zailtasun eta gure nekeekin, baina zentzu horretan niretzat ere bertsolari bezala, Amaiurri gorputzarekin bezalaxe, une batean arnasagatik ezin kantatua, edo esfortzu bat egiten ari naizelako ahotsa etetea, hori ere balioan jartzea, ez? Eta kontakizunaren parte bihurtzea. Duzun hori, kontakizunaren parte bihurtzea, era natural batean, ze emanaldi bat egin duzu orain arte, baina ziur nago badakizuela, erditze bakoitza desberdina izango dela. Horrela egiten dut, baiezkoa egiten dut horrela aurpegiarekin eta buruarekin. Leheno aipatu dugu ere, pitxin bat horrela gaitik ez ateraz, baino beste huelta bat emanez, bertsozale elkarteak duela 20 urte sortu dela lanku bertso zerbitzua, ez? Eta hortik iritsi zitzaizuela zuei aukera elkarlanean aritzeko. Ez dut uste jende asko dakienik, horrelako aukerak ere ematen direla bide hauetatik. Oiana, zu agian bertso elkartea gertukoagoa duzu. Batetik lanku bere garaian sortu zen bertsolariei laguntzeko ez, kontratazioak eta horrelako paper kontuak, eta antolatzaile eta bertsolarien arteko burokrazia lanez eta arduratzeko, baina hasiera batetik eragile ere izan da, ezta? Eta eragiletza horretan, badira urte batzuk bekak ateratzen hasi zela,
bersoa barne hartze zuten ikuskizunak sortzeko, eta hortik oso elkarlan politak sortu dira. Izan bertsoa eta bakarrizketa uztartuz, izan dantza eta bertsoa uztartuz, bestelako ikuskizunak ere, eta une honetan, aurtengo produkzioak 10 gain, erre ikuskizuna ere bada, aurrentzako alpistegia, ikuskizun bereziak dira, apur bat zabaltzen dutenak esparru hori, eta aldi berean ere bersoa beste eremu batzutara eramaten dutenak, ezta? Eta beste publiko batengana heltzeko bidea izan daitezkenak. Egia da orain arte ez dugula aukerarik izan ikusteko oraindik. Laizter izango nauzuean, txaloka. Ziur aski negar ere egingo dut. Seguruna. Katartiko izango dalako niretzat ere. Baina noiz badituzu hurrengo datak, badakigu nun ibiliko zareten datozen hilabeteetan? Momentuz lotuta dauzkaunak, oiana zuzendu jazu gaizki balimanabil, baina uste daukagula maiatzak 7 Igorren, maiatzak 14 Zizurkil, maiatzak 20 Arrigorriaga, 22 Anoeta, maiatzak 22 Anoeta, eta gero okerrez bana, ekainak 17 Munitibarren. Hoiek dira lotuta dauzkaunak oso ondo naiz, ez? Oso ondo daizea. Zizurkil falta zan ustet. Esan du. 14, bai. Anoeta esan duzu, denak esan ditu. Bai, esan du. Eta Zizurkil esan duen uste dut baietz. Ni maiatzako 22 Anoetara maitena nahi bali maizu. Bai, maiatzako 22. Maiatzak 14 Zizurkila zindet, baina maiatzako 22 Anoetara bai. Bale, guazen begiratzea. Ze agenda esto daukazuen, zenien nintzen bitxantzen, errepikatzeko modu nabil, ze celebrityek zeatzen. Alaxega, zingo diogu ba. Zure begiradari eutxiz korrika trenaz edo Amaiur, zure izenean ere badoa ama izate hori. Horixe pentsatu dut. Ez, Amaiur. Ustezu? Bai, ze gauzak. Izan edo ez izan leheno ipatu duguna, ez? Izate horretan ere filosofia ari zarete, gauza asko daude, politikoaz hitz egin dugu feminismoaz, hitz egin dugu kulturaz, baino filosofiaz ere. Ez da? Bai, hauek egia diala oianan kontuak dia, Baina zu ere gorputzarekin filosofia egingo duzu. Erabat, eta lehen gaina esan dizu, ni gorputzakin adierazten, ni hitzan bidez, asko zeituago nago gorputzan bidez adieraztea bai. Asik filosofia izan ez izan hauek oianan kontua dira. Bota dizu amua oiana. Lehenengo eta behin esan nahi dut, ikuskizuna ikusteko aukera daukan edo zein, seitun jabetuko dela, gorputzetik asko zaratago juten dela Amaiur, holtza zapaltzen duen momentutik ja betetzen du bere gorputza baino bastante gehiago, eta hortaz jabetuko zeate, aukera daukazuenean. Eta, izan edo ez izan hortan, uste dut, badirudila emakume bezala ez gaudela osatuta ama izan arte, edo badirudi, hori dela bide bakarra izateko. Eta horri ere kilima egin nahi genion, galdera horrekin. Hemendik esan diguten maiatzaren 22 oso egun polita da, jazein, Arkakusok zerbait izango du, eta Arkakusok agurtu oianan ere partez. Agurtuta oiana, Arkakuso, nik baina inen osarketa bat egin, galdetu jozu ez, Amaiurrek badarama, izenean ama hori, esango nuke izenak markatzen duela gure izakera. Baditugula erronka batzuk umetatik, esleitu zaizkigunak, ustut, Amama pelikulan ere osondo kontatzen dela, zuaitzetan, enborretan, kolorearen bitartez ere, ze espero den norberagaz eta ze zaila den batzutan espero den hori desera ikitzea. Izenak berak markatzen du, gugan jarri diren ezaugarriak, esango nuke zuengan, emakume izate horretan, badagoela hortzarotik zamatxo hori. Ama izatearen hori, dagoeneko gainean dagoena, eta hori ere nahi bada behintzat egin beharreko deseraiketa bat, ala beharrezkoa ez? Joan zaitezke parean dugun jostaiu dara eta ikusi zen bat arroxa koloreko panpin ume agur jaio berri saltzen diren lagurte ditugunean. Saiatzen gara tapatzen ez da? Horregatik tapatzen dugu. Gaur nire buruarekin tapatu dugu, baina bai ez, egia da jostaiuak berak ere, beti ere neskatilentzako izaten direlako bestein zaintza bermatzea, eta ez norberarena ez, eta eraldatzailea edo iraultzailea dena azkenean dela norberan, buruan fokoa jartzea, ez da neskak?
Noski baietz. Oianak baietz dio. Bai, eta hortarako alegin bat da, Nik uste amaiurretanik terapia izan dela diogunean gure burua zaintzeko modu bat aurkitu dugula, hau kontatzen eta zabaltzen eta jenderekin partekatu eta elkarrezketa horiek abiatzen, eta elkar zaintzeko aldarri bat da, ezer izatekotan amaraun da, estutzen gaituzten korapilo horietatik abiatu eta sare bat ere ikitzeko alegina, ez? Eta sare hori dagoeneko hasi gara sentitzen inguruan, eta gogoz gaude zabaltzeko eta nahi duen guztiari magal hori eskaintzeko. Hau esanik, nor ez da bertaratuko. Jaiotzeko mundu oso bat hautsi behar da. Horixe duzue baita esaldietako bat, segia da zuen prentxakita edo nola ditzen zaion, ez da? Zuen informazioa, ikuskizunaren informazioa osatzen duen PDF hori edo, ez? Hortxe daukazue jarrita. Bai, hautsi behar dugu mundu hau, Amaiur. Aldera potoloa da, baina bai, noski baietz. Hautsi dezagun, ez da? Guztiz. Guztiz, eta dantza eginoz gainera, eta bestuz. Oiana, hautsiko dugu? Esaldi hori Leire Bilbaorena da, etxeko urak liburutik, eta hain zuzen badauka beste esaldi bat, esaten duena mundu hau aldatzeko jaiotzeko modua aldatu behar da. Eta bi horietan, eta jaio, eta hazteko, eta hezteko, eta zaintzeko modua, eta gauza asko sartuko genituzke. Ezin da hobeto esan, ezin da ederrago esan, eta ezin da zentzuz haratago joan. Eskerrik asko zuen zintzotasunarengatik, artista sortzaile gisa, eskerrik asko zuen aizpatasunarengatik, ze zuek biak ikustea elkarlanean hemen hitz egiten ere ni oipurdia izan dut azkeneko ordu erdi honetan. Nik pentsatzen dut beste gana ere iritsiko zela ez? Energi berezi hau. Eta segidez zuela holtzan egiten duzuen hori egiten, eta etor zaitezte beste behin ere bigarren kafe bat hartzera. Oraingo honetan, Oiana zu ere gorpuztuta hemen, posible da neinean. Mila esker Oiana Iguaran Barandiaran eta Amaiur Luluaga Redondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta guk aurrera egingo dugu pixkanaka, baina bien bitartean gero bat gaurdanik Aizean Marti Arturen folketik jazen zenbel diskotik berreskuratu dugun kantu ederra gozatuko dugu, arratsaleko 5 eta 4 minutu izango dira segituan, eta hementxe jarraituko dugu guk Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Baimenduko didazue spoiler txiki bat egitea. Gaur gelditu makinak saioan gauden lekuan gaudela eta zaudeten lekuan zaudetela, adi, mapa kognitibo bat egingo dugu. Izan ere, ze harreman dugu ingurunearekin? Nola irudikatzen dugu? Zer eragin ditu gugan eta gure identitatean? Psikologia arlotik ikertutako kontua da, eta gaia aztertzera dator Olaia Larruskain ingurure, psikologiako irakaslea. Mapa kognitibo horretan kostaldea agertzen alda? Hemendik 5, 10, 20 edo 50 urtera berdin marraztuko altzen nukete? Ez diogu eukalipto landakitagat kopuruagatik, itsas mailagatik baizik. Fermin Alvarez geologoak itsas mailaren bilakaera du ikargai eta oinak bustiditzan gonbidatu dugu. Gelditu makinak saioaren atlas kognitiboa osatzeko, hauxe 26. ekinaldia. Asteragoaz. Jada entzungo dituzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Aba, talde suediarra ze izan zen hau, eta zer den gaur egun oraindik ere, 20. mendeko mundu mailako talde garrantzitsuenetako bat zalantzarik gabe. Mamma Mia, Waterloo, Chiquitita, edota Thank You for the Music bezalako kantuekin mundua konkistatuzun laukoteak eta gaur gramofonora ekarri nahi izan ditugu, justuki 1967ko apirilaren 9 aditzen ari garen Dancing Queen abesti ezaguna Estatu Batuetako lehen postura ailetu zelako. Arrival izeneko abaren 2. albumeko 2. singela izan zen Fernandoren ondotik, eta ordutik taldearen kanturik ezagunenetako bat da Dancing Queen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Arratsaleko 5 eta 9 minutu eta hementxe bigarren kafean aurrera egiteko prest. Egia da utzi digula alako utxunea aurreko tarte honek, Oiana eta Amaiurrekin sakontasunetik eta intentsidadetik aritu gara, eta uste dute pixkat mugitu gaituela guztiok, ez? Bai, eta hau gainea asimilatzeko denbora izan beharko dugu, Hau ez da batekoan egiten, beraz, utzi dezagun hor. Geri nintzen denbora guztian Katisa Agirreren amek ez dute liburuan pentsatzen, eta nola amatasun deformatuak aipatzen ditu, eta amatasun forma ugari horiek, eta guau eskeze gai potoloa. Eta ze beharrezkoa, onda zitze egitea. Bizitza bera. Bai, baina bakizu eze? Geatu gara hola pixkat indarri gabe, nik albiste hon bat. Indartuta, baino beste energi mota batekin, ez? Oida, bai, saturazio gutxiko indarrarekin. Albiste hon bat daugatzu entzat. Bota. Eta behin aipatutako maite dut ez batekin lotura estua daukana. Bai, ego Euskal Herrian, oraindik hemendik aurrera, tabernek eta jatetxek iturriko ura doainik eskenik beharko dute aurrerantzean. Iritsi da legea behingoz. Eta badakit hemen maite dute zetan aipatu dugula noiz edo noiz, eta bai, ekonomia zirkularreko estrategia eta hondakinen legea indarrean sartu da, eta honek erabilera bakarreko plastikoekin lotura du, eta bertan aipatzen da, zu sartzen balin bazara taberna edo jatetxe batera eta baso bat urmesedez eskatzen balin baduzu, zerbitzareak ezin dizu esan ez. Eta aurpegi txarra jarri diezazuke edo hori ere legoz kontra. Eta ezin duena da
ur botella kristalezko batean urra iragazita zerbitu, bertan botillan mezu pompoxo, jasangarri, politiko, eta eraldatzaile mordoa jarri, eta gero 2 euro kobratu kontua irizen denan, hori ere zingo doin. Ez, hortik zetorren maite dut ezagarrantza. Albiste ona. Gogando txiori jarri nuenean, norbaitek erantzun zuela legeak hau eta beste dio, eta hori ezin dute egin, eta norbaitek esan zuen, hori ezingo dute Leicester egin, baina oraindik legea ez dagoa indarrean. Aizuta, noiz hartzen da indarrean lege hori, badakigu? Enago ziur. Begiratuko dut, leku batzutan irakurri dut 2023ko urtarriaren batetik aurrera dela. Beraz, datorren urtearen hasirarekin, baino enago guzti ziur eta investigatuko dugu. Oso ondo. Xabi Solonak abesten du, bai, bidasoatik aratago Euskal Herri bat badago eta Euskal Herri horrek askotan arro sentiarazten gaitu. Duela gutxi jakin dugu, atzo bertan izan genituen dagoeneko igandeko Frantziar hauteskunden lehen itzuli hortako emaitzen xehetasunak, eta hegoaldean gertatzen den bezala Frantziar estatua litzateke berdin izango Euskal Herriko bozkek aginduko balute, ze Marine Le Pen litzateke 2. indarra izango, Erik Zemugetzen 4. indarra izango, eta eskuinari, ez dakit, kordon sanitario delako hori egiteko behar horretan, Euskal bozek badute bestelako irizpiderik, eta, hegoaldean boxi eta neurri handi batean peperi egiten zaion bezala, batez ere azken urtetan lehen indarretatik osurren egon diren bezala, eskuinen muturrak iparraldean bidasoatik aratago dagoen Euskal Herri hortan ere, eluke toki hondirik izango, eta horrek pozten gaitu, hori ere berri hona da. Soinu jole bat ari garantzuten eta Leicester beste bat Euskal Herria ditxosozko honetan ere izan ditugu. Mila eztabaida soinuaren inguruan, baina soinu guztiak dira, txikiak eta hondiak, diatonikoak eta ez direnak, eta soinuak ere eramango gaitu Leicester, esango nuke Kantabria aldera, eta ondoren Leicester Argentina aldera ere, baina dena lotuta, musikaren bitartez egingo dugu gainera. Arratsaleko 5 eta 4 izango dira segituan, eta hementxe gara Naiz irratiaren sintonian 2. kafean gozatzen egia esan, irrati egiten gozatzen ari gara eta. Soinuak, akordeoiak, deitu nahi duzuen bezala ematen digun musika askotara hurbiltzeko aukera, eta aipatu duan bezala, guk orain ipar Euskal Herritik, mendebaldeko Euskal Herrira egingo dugu bidea, ze esango nuke Kantabria inguruan harrapatuko dugula gure hurrengo gonbidatua. Atzo jakin genuen, edo azken ordutan jakin dugu, Txinan izango dela, bere izena daraman lehiaketa bat, akordeonisten artean izango den nazioarteko lehiaketa bat. Tianjinen bertako konservatorioak antolatu do, bertan gertatuko da, baina tartean munduko akordeoiaren konfederazio ere izango da, Confederación Mundiale del Acordeón, Gorka Hermosa International Composition Contest antolatzeko. Eta, guri gaur goizean eman digu, hola bihotzak alako beharra, bere protagonista gurera hurbiltzeko eta bideo deiez bada ere egingo dugu. Gorka Hermosa, arratsaldeon eta ongitu hori 2. kafera berriro. Kaixo, atxaldeon. Enabil urrun ez da, Kantabrian harrapatzen zaitugu, Torrela Began izango zara, ez da? Ez, Santanderren, hemengo kontserbatorian egiten dut lana, eta gotxuen harrapatu nauze. Ondo da, izu, notizia irakurri eta lehenengo, ez da egit, ez ustean harrapatu.
jakin badakigu eta uste dut saiontan aipatu dugula behin baino gehiagotan zure musika jartzean mundu mailan jotzen dituztela akordeonistek zure piezak eta badagoela nazioarteko elite akordeonistikoan alako, begirune bat Gorka Armosarekiko, zurekiko, baina aizu, Txinan horrelako lehiaketa bat zure izenarekin, zure piezekin, ez da makala balorpena, ez da makala gertakaria. Txina boi txorota. Ezin diegu kasu egin bestela, holako asuntan bukatzen dugu, osea, bueno. Egia esan, sekulako susta izan da oso sorpresa politxe, eta askotan astero jasotzen dituten mundu guztitik nire komposizioen bertsio desberdinak, baina hau bai da egirlagia, beste urrats badala, ez da oso politia dala, geure kolegen oneritzia onartu, eta horrelako evento bat egin behar dutela ikustea ez. Nolako izango da lehiaketa? Irakurri dugunatik akordeonistek, interpretek, zure obrak jo behar dituzte, edo zure obraren bat aukeratu behar dute, epaimai bat izango da, epaimai horren presidentzian zuzeu, eta aukeratuko duzue onena. Horrelako zerbait, ezta? Ostras, nahi bizitzan lehengo aldiz lehendakari izango nahi zerbaitena. Emozionatena. Utziko digate, azken, ez dakit ez egiten nahi dia, baina utziko digate, bai. Lehiaketan parte hartzeko jendeak nire obren interpretazioak bidaliko ditu bideoetan, eta nazioarteko epaimai batek aukeratuko du obra honena edo, interpretazio honena edo, eta gero sariaren parte bat izango da obra bat idatziko dudala irabazlearentzako, eta esklusiban obrari jotzeko urte bat emango zaiola, eta politia izango da elkar hartu eman hori ez, eta sekularako esperientzia da esan, lotxauta eta dena, baina, Arrituta zaudez, da? Ez da gutxiagorako. Hori nik uste jende helduari bakarrik gertatzen zaiola, ez da ja arduratzen hasita, ja, hostia, nire 45 urteekin da heldua, edo, larritzen hasita, bai. Aizu Gorka, komposizio hori, ez dakit, neurrira edo, baina konposatzerako orduan, interpretearen ezaugarriak ere kontuan hartuko dituzu, jakin nondik ari den, nondik heltzen duen soinu. Desientetan egiten dut, ondela urte batzu jason nuen Grayson Maysfield Zelanda Berriko akordeilariaren enkargua, berarentzako zerbait idazteko, eta kamate edo Zelanda Berriko dantza famatuari buruzko pieza bat egin nion, eta geroztik munduko txoro asko betziate behintzako gozak idazteko, eta bai txinatarrentzako bost pieza idatzi ditut ja. Hori idazten diate, eta askotan idatzi diate bai musika tradizionalaren adibide desberdinak, eta hortik abiatuta idazten ditut gauzak edo. Norbaitentzako zerbait idazten dudanean, gustatzen zait bizkate norentzako idatzi behar dudan ikustea, eta azkenean da traje bat ikia bezala, eta ezautu behar duzu ondo pertsona, interprete bezala, baina baita pertsona bezala eta zer esan nahi duen artista bezala eszenario gainean, edo Josu Zabalak esaten zuen kantak idazten diranean, baita pentsatu behar da diarala ze abeslariarentzako idazte dituzuen, ez? Berak zuen berdin konposatzen, garirentzako idazten bazuen, edo zazpi eskalentzako, edo oso garrantzitsua dela ikustea zenentzako idazten duzunez, eta musika klasikan, nik uste are gehiago, ez orduan, politia izango da, irabazlearekin hartu eman hori eukitzea, eta azkenen norbaiti zerbait erregalatu nahi diozunean, nahi duzu berari gustatzea, eta traje hori apropos gelditzea, ez orduan, politia izango da hartu eman hori. Eta interpreteentzat Gorka nolako izango da kantuen sortzaia bera horrez aurre izatea, epaimailean, zuere interpreti izan zara, edo bazara, nola uste duzu sentitu daitekela musikaria, ez da egit, sortzaia hor pare-parean izan da, eta jakinik, ez, berak epaituko duela neurri handi batean? Horrean eukitzarena, ez dakit nik uste musika klasikoan asko mitifikatzen dela kompositoren irudia, ez, baina, nire idoloa edo nik uste musikaren jainkoa Bach dela, baina Bachi ardoa piloa gustatzen zaio, 20 piko seme alabok zituen, pertsona normal bat zan, kriston doaiarekin, baina pertsona normal bat,
eta bueno, hortik jainkotik nereraino jetxita, 20.000 pisu jetxita, are gehiago, ez? Ez dakit, nahi, denok pertsona normalak, por supuesto, nahi bai gertatzen zait, asko estimatzen, asko admiratzen dudan artista bat aurrean dudanean, pilo bat mozten naiz, eta txiki sentitzea, ez? Baina gero egia da pixkat, jendea ezagutzen dezunen, konturatzen zera, azkenen zenok pertsona normalak ega da. Defekto eta virtute desberdinekin, eta nik uste hori dela garrantzitsuna, ez? Zeinekin lan egiten bali mazu, erakustea, hori azkenean maila berdinean gaudela, eta maila berdinean egotea dela abia puntua itxurazko zer gauza itxeko, ez? Gorka, agurtu horretik, nola dago zure agenda oraintxe? Zenbat lan pilatu dira, komposizioak, proiektuak, ze azkeneko zenben bigarren kafean soinu hartuta izan zinean ere, bazinen, Iparragirrerena, badakite, Jomaiaren diskoan ere ibilizarela lanean. Esan behar dut, Lorca Lauaxetarena ikusten egon nintzen, Gorka. Zen negarra botan dituen, zen negarra. Zenbat edertasun, zenbat talentu, zenbat dena. Hori ere, errepikatuko duzue berriro ere holtza gainean ikusteko aukera izango dugu edo oraingoz ez? Bueno, sekula zen diteke, ez dut esan ez, 20 bat ekitaldi egin dituen Lorca Lauaxetarekin, da sekulako esperientzia izan zen, ez? Hor hasi nintzen Jon Maia pixkate gehiago ezagutzen, eta gero Zurbeltzak trioa montatu genuen, eta aurreko urtean Jonekin kantu bat gara diska atera genuen, eta orain ekitaldi pilo bat ditugu Jonekin. Nik uste Jonek kriston kutsua daukala, ez? Oso garrantzitsua dela eszenatokira igotzea eta zerbait esatea, edo argi ukitza zerbait esan nahi dezula. Eta Jonek badauka doai oso berezi bat jendearen bihotzak igutzeko, eta pasada bada, ze bere ekitaldi guztietan jendeak bukatzen du zutik, neharrez, txaloka, emozionauta, eta hori oso zaila da. Jonek iman ditugu azkenengo 6 urtetan, 90 bat kontzertuela, eta pasada bat izan da agitako bakoitza. Eta gero ni, 20.000 saltzetan, 17 proiektutan nago paraleloan, esartu eta pixkate lokura, baina oraintxe aurkeztuko dugu ekaina aldean diska berri bat, flamenkotxea 2 izenekoa, Jose Luis Monton gitarra jole flamenkoarekin, eta konbidatu berezi pilo bat, Jon Maia ere bai, Oreka TX, Gariko Itzmendizabal, Toti Martínez de Lecea, Zumarrako Trikitixa, abeslari afrikarrak, Muen Bana eta Pirutxi Apo, Juan Carlos Aracil, flautista, eta abeslari flamenkoak, Sandra Carrasco eta Roko, kriston jende piloarekin da pasada bada horrelako talentua duen jendearekin joal izatea eta beraien artea konpartitzea, ez? Nik nire idola Richard Galeano da nire idola, eta behin elkarrizketa baten entzun nion galitzizitela zintzen bere sekretua, eta esatuzela beti bera baino hobea zan jendearekin jo izan zuela, eta hori saiatu naiz ni nire bizitza guztian, da jende guzti honekin jota, salvo la hermosura, todo se pega, ez ni hermoso nola ja banaizen, beste guztia berpegatzen zaiten ikusteko, horrelako jendei gerturatzen ez, da, pixkanaka eta humiltasun guztikin, behaien mailan egoteko aukera daukadan, edo daukagun, eta hori oso proiektu polita aterako dalaren intentzio dugu, eta gero Gariko Itzmendizabalekin ere diska berri bat aurkeztekotan gaudea azaroan edo, Carles Benavente eta Tino Di Geraldo, Paco de Lucía, Camarón, Miles Davis, eta horrelako jendearekin jo izan duen jendea, eta horiek, foieria mitos vivientes, da horrelako jendearekin jotzeko aukera aukitzea, da amets bat eki bihurtzea, así que, horiek bi saltxako entxokurtu zaizkitenak, eta tartean beste 20.000, baina oso pozik horrelako jendearekin artea konpartitzeko aukera aukitzea, ez? Gorka, Euskal Herrira buelta laiztere egingo duzu? Bai, ostegunen, jo berri. Gura zuen etxera, eta gero urrengo igandean, 24ean, jotzen dugu Gaiarra antzokian, Jon Maiarekin, eta 29ean egongo gera Barakaldon, Toti Martínez de Lecea, Edurne Zabalo, eta ni, hirukotean, sorginak eta sorginkeriak espektakuloa aurkezten, eta maiatzean beste saltxa gehiago, eta perejila, eta denetik.
Aipatu zu Richard Galianok bere sekretua kontatu zuela, nik gogoan dut orain, akordoi lehiaketa batean, esango nuke Castelfidaron izan zela Enrique Telleria bandono jolea ari zela, ondori naiz ez, Enrique Telleria da. Eta galdetu zioten aritzaldian nahi zut, azina trukoa esan zuen, nire kasuan mugikorrik eta agendarik ez izatea. Berak bazuen pertsona bat hori kudeatzen zuena, baina lasai asko bizi zen buruan agendaren beharri gabe eta hola satelite moduan, eta haren diska badaukat gogoan, Evolution and Tango, Piazzolaren gainean egindako lanura, eta konturatu nahi zen mentxari ginera entzuten, Libertangoren 11 variazio egin zen dituen azkeneko diskonetan, eta zer diren paradoxak, ze horrelaxe suertatu da saioa, baina zure atzetik aurkeztu behar dugu bigarren kafeari esker ezagutu genuen pertsona bat. Eta be argentinarra da, Marcos Cedin aurkeztuko dugu segituan, bigarren kafea konfinamentuan egiten hasi ginenean, konturatu ginen streaming bitartez, mundu osora egiten dugu saioa noski, baitan naizen webgunenen bitartez, eta bazegoela entzule bat argentinatik euskera zekiena, paradoxa, urte pare baten bueltan Euskal Herria iritsi da, eta laizter gurean izango dugu. Ez dakit, gizajoak pentsatuko du, gaur ere tangoa kokatu diazu hemen eskuartean, Gorka Hermosak fandangoa dantzatzen ere ez dakit badakien, eta uste dut Marcos Cedinek tangoa ez duela dantzatuko, baina horrela egokitu da. Gorka, Piazzolarekin argentinar bat agurtzea Euskal Herritik ere ez da gauza itxusia, ez da? Uste dut ondo ari garela. Bueno, politia da. Piazzola aukera ez da beti daukera ona. Piazzolaren gainen egindako variazioekin Gorka Hermosa agurtuko dugu, Gorka. Izango dugu aukera, beste kafetxo bat hartzeko hemen bigarren kafean lasai askoz, proiektuak eskuartean badituzu, aipatu dituzun musikari erraldoi pila, eta uste dut, eurekin izango duzun elkarlan horren berri izateak ere. Mereziko duela bitartean, zaindu Kantabrialde hortan, egin kontuz Euskal Herriako kilometroak eta gozatu, asteburura begira, eta azken urrengo aste hauetan izango dituzuen emanaldi pila hauek. Mi esker zuei da musio handi bat, guztientzako. Beste bat bueltan Gorka, izan ondo. Asterarte. Baia nahi gabere lotu dugu. Euskal Herria Argentinarekin, naiz eta berak lotura asko egin dituen. Gorka Hermosak ez du erantzun, baina esango nuke fandangoarekin jotzen bai, ikaragarri non moldatzen dela, dantzan ez dut uste nuke esan. Aurre iritzi bada hori, ez baina aurpegia ikusi diot. Marcos Cedinek tangoa dantzatzen badaki eta galdera hau 1000 aldiz baino gehiagotan egin diote. Marcos Cedin, arratsaldeon! Arratsaldeon, zelan? Ondo, flipatuta gaude. Bueno, historia kontatu dut, alaxi izan zen. Bigarren kafea egiten hasi ginen, apirilaren 21 etxetik, konfinamendu bete-betean, mundu mailako konfinamentu hartan, eta bapatean konturatu ginen, ez dakit, aste horietan edo, bazegoela entzule bat Argentinatik agurtzen gintuena, eta gu flipatzen, gu arrogu gustora, bigarren kafea mundiala da, baina argentinarrak euskera zekien, eta harreman pixkat egin genuen, eta noiz benka izan dugu elkarren berri, audiotxoen bitartez, bideo deiez, eta, Marcos Cedinek urte bete daramazu ja Marcos Euskal Herrian. Bai, ia urte bat, bihar izango da nire lehen urtea hemen Euskal Herrian. Bai, iritsi nintzen iazko apirileak 13an. Bai, así que bihar izango da nire beteko da nire lehen urtea. Eta bete duzun horri batean, ez da egit, ametsa edo, guazen hasierara, nola zen da Marcos Cedin euskeraz ikasten, ze hau, entzuleren batek akaso jakingo du, noizbait kontatuko zigun, baina askorentzat ere, errepikatzea ez da gauza txarra izango, nola iristen da Marcos Cedin euskarara. Bai, a ber, hasi nintzen ikasten, orain dela 4 urte. Eta, gero, torre nintzen ona, orain dela 2 urte barrantegi batera, egon nintzen hilabete bat, eta gero buelto nintzen Argentinara, eta gero pandemia. Marcos, duela 4 urte etzekizun euskaraz hitz egiten? Ez, nuen ezagutzen, bez. Etzen nuen ezagutzen hizkuntza, eta orain zaudemen eserita hitz egiten solasten ari zaren moduan. Guari gara hemen Marcos Cedin uri buru. Hor, bazegoen pistatxo bat, Marcos, zure euskararekiko lotura horren inguruan mintzat. Da nire bigarren abizena, da nire aitaren partez, eta, dirudienez, nire arbazok orain dela 3 urte edo 4 urte, etorri ziren, joan ziren Argentinara, Mendatatik, Bizkaitik. Eta nik ez nekien, euskara ikasten hasi nintzenean, nik ez nekien, datu hori ez nuen ezagutzen, nik, argi dago, nekiela nire abizena zala uriburu, nekien euskaluna zala. Orduan, orain dela, 5 hilabete joan ginen Mendatara, ikustera,
eta bueno, saiko azaletadiz, ezagutu genuen uruburu bat, neska bat, así que, bueno, nire hori, rastatzen ari naiz nire abizen. Ze polilla. Bai. Ni nao? Arrituta. Oi, esaten nik. Zuek zaudete, Tapia Teleturia bezala galdurikan nago. Marcos Tedin izatez kazetaria da. Kazetaritza edo informazio ikasketak egin dituzu. Osea, zenituen ematen duela hamarkada bat izan zela. Eta oraintxe izan da, Buenos Airesen, Argentinan, eta nahi zenuen Euskal kazetari gintzan murgildu edo Euskal kazetaritza dastatu mikrofono bat ahoan izan da. Ona etorri, EITB-ko masterra egiten aritu zara, orain praktikak egiten ari zara Euskal Irrati Telebistako atal batean. Bueno, amets, horiek betetzen joan zara, Marcos? Ametsa izan da, bai. Eta ametsa da, bai. Osea, bizitzen ari naiz amets bat, hori argi dau. Eta, bueno, bai, ikasten hasi nintzenean, banekin euskararekin baila lan egin nahi nuela. Eta hasieran, bueno, a ber, ni Zornotzan bizi izan nintzen, bueno, Euskal Herriera iritsi nintzenean, lehen Zornotzan bizi izan nintzen, eta taberna batean egiten neban lan. Nola diote Zornotzarrek zorrontza, ez da? Zenbat izen ez dakit. Eta, bueno, nik egiten neban lan euskaraz, bai. Bueno, ez da kazetaritza, baina bai. Eta taberna batean nengoen, bai, bueno, tragoak eta hori dana kudeatzen, baina euskeraz, eta hori nik uste dut amets bat izan zala, lehengoa, bakit ez dala kazetaritza, baina euskaraz lan egitearen ezat, nahiko... Bai, eta ahozkotasunetik edo jendearekin komunikatu alizatea, ez da? Hori da, eta, klaro, azkenean taberna batean, Bizkaian, klaro, hartzen nuena zan, Bizkaiko izkera, Bizkaiko euskara, euskalkia, eta bueno, hori asko ikasi nuen, eta bueno, orain EITB-en berriro batuera, eskerrak. Baina, bueno, bai, denetarik pixka bat ikatzen nahi naiz, así que, bueno, oso pozik. Zein da, mitoren bat eroriko zen, ez? Uste dute, mito asko eraikitzen direla, eta Euskal Herriak baduela hortarako, ez dakit, joera edo errestasuna, ona iristeakoan zein izan daula pixka erori zaizun, edo desegin behar izan duzun mitoetako bat, edo bat. Bai, da, nire, nik neukan irudia, asko aldatu zuen, oneritzen izenean, baina ezakite mitoren bat... Galdera zaila. Bai, no, pensatu bardo, baina bai egia da, nik hona torren nintzen, ideia batekin, Euskal Herriko ideia batekin, eta torren nintzenean, eta helu nintzenean, kontrotu nintzen, nik pentsatzen nuena, bueno, azkenean, ezala horrela, bueno, alatzen da, bai. Euskerak berak ere uste dut mito horietatik baduela, ez? Euskal Herrian euskeraz bizi daiteke, baina batzutan borrokatu behar da euskeraz bizitzeko. Bai, eta bueno, atzo Domekan, Carmele Jaiok esan zuen, euskara ez dala hizkuntza zail bat, hori argi dago, ez? Euskararen inguruan nik uste dut zaila dena dala euskararen egoera, hori bai dala zaila. Azkenean, nik ez dekote arazorik aditzekin edo hitzekin, nik dekote arazorik azkenan dauzkat arazoak, ez hitzeiterekin edo jendeak ez ulertzarekin, hori da kontua, azkenean ni betzatzen naiz euskaraz egiten, eta leku batzuetan edo ez dute ulertzen, edo azkenean nik egiten dudan euskara txarto dago edo ez da egokia, orduan hori batzutan bueno, bai, arazoak zorritzak ezagit. Batzuetan joaten naiz herri batera, eta nik egiten dut ahaldudan euskara, eta jendeak esaten ditu, bueno, hori ez da esaten, ez dakit, nik egiten dut, nik ahaldudana, eta nizagetzen naiz, eta nik uste dut kaso horretan arazoak, euskaldun zarrek batzuetan bai, arazoak dauzkatela gure euskaldun berriekin, euskaldun berriek egiten dugun euskararekin. Batzuta. Beraz hori ere topatzen duzu zoritxarrez, ez da alako xenofobia euskaldun bat, ez? Ez baduzu euskara, ez pasara euskaldun zarra, edo ez baduzu egiten guk egiten dugun moduan, honek ez du balio. Badago hortik. Nik uste dagoela denetarik, jende askok bai eskartzen du nik euskaraz egitea, eta nik uste hori da jende gehiena, baina, bueno, batzutan herri
batzuetan, zute izenak eman nahi. Baina herri batzuetan bai gertatzen da, bueno, euskaraz egiten dut, eta jendeak pixka bat arraroa behiratzen dit, edo zakizar. Igual argia dago, hemen arazorik larriena dela, ia leku guztietan, edo leku gehienetan, ezin du dela euskaraz egin. Espainolez egin moduzu. Hori da, bai, ni Bilbon bizi naiz, eta Bilbon ezin dute euskaraz egin, ia inoz ez, orduan. Hori da arazorik larriena, hori argi dago. Nio, kerez panaiz eta memoriak eutxe egiten ez badit, Marcos Tudin Charlie García zalea da, oso ez da. Gorkak dio, Gorkak dio, Aupa Marcos eredugarria eta euskalduna. Hoixe baietz. Gainera, euskara derrasko daukazu. Euskalkiarekin ere horrako gozakertan zizkizu, zen nabari da euskara Bizkaialden ikasi duzula, Bizkaierarako joera baduzula. Nabari da ondo entzunez gero argentinar jatorria duzula, ez? Puntua da hor. Baina ondo zein ederra dena. Zu daukzulako oso fine, esan nahi dut, badaukzu musikalidadetik eta inteligentzia musikaletik. Itz batzuetan bakarrik. Batzuetan bakarrik. Oso sotila da. Zein ederra den, ez? Bai. Askotan uste dut bestiok ere komplejoak kendu izan ditugula. Honi, gertatu izan zaitez, espainolez hitz egiterakoan, edo kazetari bezala espainolez, esea oso gogorra izatea. Eta, edo erreak. Eta horrekin oso kezkauta, behin batek esan zidan, Izu, espainolari iparraldeko espainola hitz egiten dugu. Bai, mota askotakoak. Hori da, euskalduna gea, eta hau da gure, ez? Hori da. Eta egia da, izkerak berak ere eragiten duela hortan. Baina, bueno, bai, badago norberaren, berezkotasuna mantentzea ere ederra da, eta bueno, Marcos izango zen argentinar euskaldun bizkaitarra. Horrela, pausoietan. Ez dakizue zelako nazketa okadan burua, da hori da, claro, momentu batean egon nintzen taberna batean lan egiten, eta gero hasi nintzen masterra. Eta masterraren, aurkitu ditut euskalki mota asko eta ezberdinak, eta oso ezberdinak gainera, eta, claro, nik neukan nirea, eta masterrean normalen jendeak, behintzat jendea, saiatzen da, batuera egiten, orduan ni, claro, berriro, saiatu nintzen, batuera egiten, baina buruan neukan Bizkaira, orduan zen nahiko nahazketa, eta orain, depende momentua, aldatu behar dut, baina azkenean, esan dudan bezala, egiten dut alduan euskara, eta hori da ateratzen zait. Zu tatuei bat daukazu, hemen zure besoan, ezinez, ekinez egine. Ezina, ekinez egine. Ezina, ekinez egine, hori da, hori zarazu. Hori da, bai, nik uste dut zaldi horrek da aurrera eramaten nagoena, eta bai, beti mesatzen dut nik lortu nahi dudana, lortu alot edo behintzat saiatuko naiz lortzen, eta hori da, behintzat nire ametsak betetzen saiatu behar naiz, hori da azkenean nik pentsatzen dudana. Eta egiten duzuna. Bueno. Garrantzitsua dela. Ametsa baldin bada euskal kazetaritzaren giroan aritzea, bi aukera daude. Korresponsalia bat lortzea Amerika Latina osorako adibidez Argentinatik, edota Euskal Herrian geratu, edo Euskal Herriera buelta egin, eta Euskal Hedabietan lanean aritzea. Bide batez, naiz irratiaren zuzendaritzatik norbait entzuten ari baldin bada, hemen duzue Argentina euskaldundu bat kazetari izateko senarekin. Zein da plana, Marcos? Zein da helburua baldin badago, akaso ure Marian joatea, ere badaukera bat, eta ikustea ze gertatzen duan. A ber, nik esango nuke zaila dela planak egitea etxetik hain urrun. Hori, azkenean niri zaila egiten zait pentsatzea, argi pentsatzea, etxetik urrun egoten. Orduan, orain nik pentsatzen dut, etxera buelatu nahi duala, bai ala bai, eta nik uste dut buelatu gana izela. Azkenean, Argentina da nire herria, da nire etxea, da nire familia, nire lagunak, nire neska hor dagoela, da guztia. Orduan, nik bueltatu nahi dut. Baina, klaro, zein da arazoa, euskararekin lan egin nahi dudala. Hori da arazo. Orduan, bi gauza horiek, balanzan jarri behar dut, eta ikusi. Baina, bai, korresponsal izatea, adibidez, izango zen nire helbururik nagusiena, ez da lorrezina. Ez, egia da.
Así que, bueno, saiatuko naiz hori lortzen. Hori da nire urrengo pauso. Ui, gero telebistan albisteak, Marcos, Buenos Aires. Ze posta hartuko genukeen, Bai. Eta nire bai. Bai. Bueno, ez da dia esarretu Arantxipadia. Arantxi asko maite zaitugu, muxo ondi bat hemendik. Eta, de hecho, klase batean, irakasle batek esan zidan, orain dauen korresponsala, bera dala, Arantxipa. Eta Instagramen eta Twitteran, orain jarraitzen ari naiz, bueno, ikusteko, claro, bera Kolombian bizi da. Bai. Eta Argentinatik Kolombiara, está como, Portugaletik Rusiara joatea, da, izan ze berdina. Bai, inberda, aurrekontua igo, eta Arantxipaidi hautziko dugu Kolombia eta inguruko herrialdetzen, eta Marcos Argentina. Beraz, Hego Amerika, kontinentearen hegoaldea Marcosentzako, eta Ertamerika guzti hori Arantxirentzat. Eta denak pozik. Pastelaren zati bat mundu guztiarentzat. Bera Karibean, ondartzak usatzen bazaizkio. Begira ze ondo. Eta ni Argentina, Chile eta Uruguayen. Begiruneko azarazu. Ze ondo. Bestela ataun irratian, diate hemendik gorkak fitxaje, bai, bueno, edo naiz irratian, edo euskalo, bueno, hendik gauz asko gertatuko dira. Guk momentuz, nik daukadan kezka nagusia da, oraintxe, barkai dazue, eta pixkate igual entrevistaren giroa utxiko duenek, baina nik Marcosei zin egin diot gaur txuleta on batzuk afalduko ditugu Lamentolosan, eta oraindik naiz Zarategitik pasa. Inigo? Ez dituzu etxeko lanak egin? Lase. Mena, goi Arategi amentxo ondoan daukagu, eta... Ez? Itxita dago? Itxital dago. Ai. Ui, zaitu ari batxu. Oaindik McDonald'sea eramango zaitu. Berrikuntza lanetan, edo zerbait egiten ari dira? Bueno, Arategi gehiago egongo. Arakin asko daude. Josimari Barriola dituko diogu, edo Imanoli, edo arakiten gatik izango. Baina beste arazoa sortzen da hemen. Jakin badakit nik behintzat, Argentinan aragia egia da, zapata bezala jaten dute. Egitea gustatzen zaiela. Eta jakin badakizu Euskal Herrian aragia odoletan jaten dugula. Zegin barko dugu, Marcos, zuretzat zati batzuk bereziki egin. Bueno, edo horretarako euskalduna zara, edo ez. Aukeran. Tamales, zamar dut, aurten euskaldun ohitura asko hartu ditu dela. Eta, bueno, haien artean, aragia nahiko gorria, zaterren jatea. Hori bai. Eta horrein gustatzen zaite, beste egunan egon nintzen Sagarrotegi batean, lehen da behiziko aldiz, eta... Eta zer moduz esperientzia, Sagarrotegi berenak? Ikaragarri, ezta. Eldu gine eta ikusi genuen jendea dana zutik, eta non dauz aulkiak. Eta, bueno, ez. Eta ez daude. Sorpresa. Mezu bat Manez julenekai Kaferik ez baina Beraz, Marcos, uztailara bitartean hemen izango zaitugu Euskal Herrian, ondoren bai ala bai irailara berandueren Argentinarako buelta dengo duzu, eta gero ikusiko da, baina oraintxe Argentina faltan botatzen duzu. Herri mina hitza zer den ulertu duzu azkar. Bai. Zakite, batzutan nahiago nuke hemen geratzea eta beste batzutan ez. Baina bai, esango nuke gaur egun gaur apirilean, bai, esango nuke Argentinara buletu nahi dela. Claro, esan duen bezala, azkenean euskararekin daukadan harremana ez dut utzi nahi, bez, orduan, hori da hemen. Horregatik nago hemen, eta bueno, hori da azkenean nire arazoa. Irri egiten ikusi zaitu Argentina haundia, zabala, luzea, dela ere esan genezake, nongoa zara zehazki? Ni Buenos Airesekoa, erdikoa, bai. Vale. Irikoa, bai. Buenos Aires, querido. Abizena bera dio bezala, hiriburukoa. Ja txekoa bezala konzera. San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina Eta Marcos ez zigo galdetu ez dugu esan, ni jakin badakit gaztea dela oso, zenbat urte dituzun? 24 urte. Duela 4 urte euskera ikasten hasi zinenean, bueno, nik ezagutu izan dut euskera atzerritik ikasteko autu hori induen beste jende bat, eta
inguruare oso da garrantzitsua, ze momentu batzutan, lehenengo joera izaten da, eta hori zertarako. Alperrik ari zara, ikastazu ingelesa edo frantzesa edo beste hizkuntza bat, ez? Zertarako nahi duzu Europako indigena ziren haiek hitz egiten zuten hori ikasi, eta hor badago borroka bat ere. Hori da, azkenean, jendeak egiten dian lehengo galdera beti izaten da zertarako. Eta nik uste dut, jendeak beti aipatzen duela hizkuntza baten, ez bakarrik euskararekin, osea, hizkuntza baten erabilgarritasuna. Nik ez dut ulertzen hizkuntza bat modu horretan. Nik ez dut uste, hiztun gutxiago de gehiago izatea, esan nahi du, erabilgarria edo ez dela erabilgarria orduan. Galdera horrekin nik askotan egiten duana da, ni puto kaso hemen esaten den bezala, eta horrela jarraitu. Hori ezak, ni behintzat ezak eskatzen hauena, azkenean zertarako egiten dut. Nik ezakit zertarako egiten dudan, orduan, ezakit. Etxean ulertu zuten, etxean erraixa izan zen paus hori? Hasieran ez. Osa, a ber, eza zaila izan ze, azkenean nik beti egiten dut nik nahi dudana, eta hori, ezakit, beti izan nahi horrela, baina bai nire gurasoek ez zuten ulertzen, nire lagunek bez, nire inork ez. Eta orain hemen hau, eta orain bai ikusten dute, azkenean ikusten dut, nahiko, ¿cómo se llama? Esan erderaz bestela itzuliko dugu, Ikus puntu, hori da. Osa, jendeak, nahiko ikus puntu kapitalista dauka, osa, orduan, diruak, ez badut dirurik egiten, txartu hau. Eta orain, claro, dirua egiten ari naiz gutxi gora bera, eta orduan jendeak esan du, bueno, ondo, bai. Orain ulertzen dugu, ez? Hau da, dena instrumentalizaziotik ikusten dela, ez? Hori da. Sari bat dago. Sari bat dago eta egin duzun horrek azkenean badu... Merezidu, honengatik. Hori da, eta ez badu saririk, sartarako. Hori da. Saria ekonomikoa izan behar. Hori da. Bestelako ordain sariak ez dira. Gogoan dute, eta diote ezagutzen ditu dela, Marko Senaren antzeko kasuak, Euskara Munduan izeneko dokumental bi zuzendu nituelako, Euskal Telebistarekin elkarlanean, eta bar, eta mundu osotik Euskal Hiztun berriak eta harrapatu nituen, eta gogoan dute Jose Miguelen kasua, Jose Miguel Giraldoren kasua, Kolombiar poliglota oso ezagun badan, poliglotismoaren munduan, eta ark urte askotan uste dut irain asko edo, etxekoen aldetik, eta zer izarazu, hizkuntza arraro hori, eta zertan zabiltza, zure txorakeriekin. Eta gogoan dut, ni ara jo nintzanean Pereirara, Kolombiara, Eje Kafeterora, ura entrevistatzera, eta gero entrevistorren ostean elkarrekin egazkin batean montatu, eta bagentozen Euskal Herrira, eta berak hemen Bizpairu hilabete egin zituen, azterketa gainditu zuen gainera, eta hori spoiler txiki bada, dokumentalean ikusten dena, baina dokumentala dagoeneko nahiko ikusia badago, gogoan dut ark arrotasunez esaten zuela begira. Etorri dira, Euskal Herritik, niri grabatzera, eta Euskal Herrira noa, dokumental horren parte izatera, eta ara noa, eta uste dut justizia poetikotik ere bazuela. Ze berak uste dut jasantzuela, irain, broma, zertarako, ez? Eta orduan, sari horrek, ez, Euskal Herrira bazoaz, Markosek bizizan duen hori, ez? Euskal Herrira joan naiz, eta Euskal Herrian orain ari naiz lanean, eta hemen nago, eta horrek, pixka bat muturrean ematen diela batzuei, ez da? A ber, Holanda. Eta horren ezagite nire gurasoek superarro dauz. Eta partekatzen dituzte nire albisteak eta hori dana, eta nire osabak pentsatzen du ni famatua naizela. Eta famatua naiz ez dakintzaz. Nola izena duzure osabak? Andrés. Andrés, famoso no, famosísimo. Etxeako muko mutila, okezu. Zer eman, izan txamarko du. Esan barun, ze garrantzitsua zertarako horren erantzunik ez izatea batzutan, ez? Ze bizitzan egiten dugun guztiak helburu zehatz bat edukiko balu, ze aspergarria bizitza. Eta batzutan zertarako hiek zergatiak baino beak dira, eta beste batzutan zergatiak zertarakoak baino. Eta berrik usot, galdera horren atzean beti dago. Ya lo dijiste, pero... Me queda gusto. Galdera horren atzean beti dago, beti dago
Epaiketa puntu bat. Bai, badago behar hori ere sailkatzeko egiten duzun hori, ni nire buruko ze tokitan sailkapen hori egin ostean kokatuko zaitut, ez? Eta norberak esateu ez, zaidazu sailkatu, ez naiz eta zure parametroan sartzen. Eta sailkatu ezina horiek azkenean beldurra ematen dute, ezin igona. Ze ondo hain deserosoa izatea, Marcos, zeman dizuzuri euskara ikasteak? Ze aldatu du hor barruan? Barruan, nire ikuspunta alde batetik, esango nuke, eta nire pentsatzeko modua, ez bakarrik nire ideiak eta hori, baizik eta nire pentsatzeko orduan erabiltzen dudan egitura, hori aldatu du, eta azkenean, nik uste dut aldatu du, bebai, zakite, izango naiz, oso zintxoa, nire bizitza osoa, azkenean. Horren dela 4 urte, pertsona batek esaten badit, 4 urte barru, egon gazarela Euskal Herrian, euskaraz hitz egiten irrati batean, zer da euskara, azteko. Hori izango zen galdera, eta orain hemen hau, eta hasieran izan nuen maite mintze hori, bizitik dago oraindik, eta orain nik jarraitzen dut maite mintze horiekin, eta horrekin, eta hemen hau euskararekin, orduan nik esango nuke nire bizitza, euskarak nire bizitza osoa aldatu duela. Ai, maitasun hori betirako izan dadila. Hori pentsatzen nuen behin eta berri. No eran buenas esas épocas, malos eran esos años. Beti pentsatu izan dut, Marcos, hizkuntza bat ikasten duzunean ez dela bakarrik gramatika edo itzulpen egitea pentsatzen duzun horretatik, ez? Baizik eta esatea. Nola pentsatzen duten pertsona horiek, hau da, hizkuntza bera partekatzen duten pertsona horiek, nun jartzen duten atentzioa, ze hitz erabiltzen dituzte besteak baino gehiago, hortik eutxita, nolakoak garela esango zenuke. Euskaldunok zer egiten dugu hola, diferente berezi? Esan duzuna egia da, eta hori argi dau. Baina pentsatu beharko nuke, azkenean nik uste dut askotan, eta euskalkiren arabera bai, hori pixka bat aldatzen doa. Ez dakit, hori pentsatu behar da. Zaila da, sakona da, azkenen gure izaeraren da senaren parte baita. Bai nik uste dut euskarak daukala zuen izaeran, noski parte, oso parte handia. Hori bai, eta hori nik uste dut igartzen dela, baina orain esatea ezakit. Goxoak eta zakarraren artean, nun egongo ginateke? Txen. Denetarik izango. Denetarik. Akaso denetarik aldi berean. A ber, ni argentina naiz orduan, nire erdia ez dago erdia. Bai, baina hori oso ondo datorkigu. Orduan, nik esango nuke zakarren aldetik. Bueno, jakin da zuek hain goxok zeatela, ez gara, hain zakarrak orduan. Txalotu behar da busti dela eta bota duela. Zintzoa baita. Aizu, Marcos, etzara gara iziritxiko Argentinara gure postal lehiaketan parte hartzeko. Akaso, anexerita Belen izena du? Bai. Belena, hoen dudanuken. Dagoen Belenek parte hartu dezake. Lehen ere kontatu dizuegu postal lehiaketa hortenen martxan jarriko denuela, eta gaur bertan abiatuko da, apirila osoan zehar jasoko ditugu postalak, Tolosan, Gipuzkoan, Euskal Herrian, 20.000 postakodean, Rondilla kalearen 15. Bigarren kafea, edo naiz irratia, edo zen goza jartzen duzuela, postariak ondo asko daki non gabiltzan, eta ze girotan aritzen garen. Beraz, bidali zuen postalak, eta guk hili kafe makina bat emango diogu postal politienari, originalenari, berezienari, gehien unkitzen gaituenari, irizpideak ezagutzera emango dizkizuegu, eta epaimai osatuko dugu, joan den hortzian bezalaxe, valorazio hori egin, eta garaian orden esateko, eta garaia lehen gurtean Jon Lizarazu izan zen, Jon Liz,
Aurten ez da bere izango, Joliz, barkatu, beste kafe makina bat Ez parte ez hartu, emango etxera, Joliz. baina bidali postala lasai, eta zuek ere bidali zuenek. Eta lehen galdetu dute irizpideak zein izango diren, lasai zehaztuko ditugu eta jarriko ditugu, kontuan edo hartu nahi balin badituzue, postala idatzi aurretik. Hori da, bai, gure saretan elkar banatuko dugu, errepasatu behar dugu, joan den urtean zein izan ziren irizpideak, ze lana tajuz egin genuen, ondo baloratu alizateko, eta hortzen ere alaxe egin. Baina gure postala ez doa Argentinara momentuz behintzat, ze Euskal Herrian geratuko da bere, euskararekiko eta kazetaritzarekiko historia hori idazten jarraitzeko eta bizitzen jarraitzeko. Marcos Tedin plazer bat izan da, gure entzulentzat diota, segun Marcos Tedinekin geratuko gara gaur gabeko ordu txikiak arte, eta kaso, ez da noiz arte, beraz, zuentzat behintzat entzule, agurtu egingo dugu Marcos, benetan, mila esker, izango dugu elkarren berri, esan da bezala, arratsale luzi izango dugu hemen bigarren kafezaleok Marcos eta Belenekin, eta beste etorriko diren hainbat lagunekin, eta izango duzu zuek ere entzule Marcos Tedinen berri jakingo du, Argentinara bueltan, ona, seguro gogoratuko zaretena entrevista ontaz datozen urteetan. Marcos, mila esker eta nahi duzun arte. Zuei, agur. Laster arte. Amodioa, erantzuna, amodioa, erantzuna, amodioa, erantzuna. Eta gu horrelaxe amodioa da erantzuna hemendikaten kantu honekin, eskotitza kantuarekin agurtuko zaituztegu, egunero entzungo dugu urrengo hilabete honetan, gogorazteko, zuei gogorarazteko, postal lehiaketan martxan dugula eta bidali bar duzuela zuen postala, bigarren kafea, Tolosan, Gipuzkoan, 20.000 lareun postako dean, Rondilla kalean, 15. zenbakian. Maitena Salinas beizte egiteiu, ikusiko aste pare batean, baina tira, maiatzaldera udaberriarekin loratuko du zara. Zuk esan duzu dena, etorriko naiz, dantzatzera, bestera eta besarkatzera. Goiure zei zarandia? Bihar hartu. Bihar hemen izango zara, ezta? Bai. Gero jai. Aste santu. Behar ditute, porren. Nik ere bai. Merezita dituzuen. Eta zuri entzule bihar arratsaleko lauetan hementsi izango gara Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean orain, Naiz Irratiko aria tartearekin utziko zaituztegu, peli lekunak hartuko dio, lekukoa informazioaren arien. Horixe, geratu hor, Naiz Irratien, izan ondo eta bihar artea jo. Keep calm and bigarren kafea.